but you still left me when the tide came up. You only wanted. Naizta katedrak famatu bere, adituta doktoreak, lurrean ere egin litezke ibilbide dotoreak. Argatik Jesus zuretzat gaurko aitortzata oreak, euskarak eta bersoak behar dituen bajadoreak. Itxaso handia pasatu eta han hartzain joan zinela, gero obretan zein piknikean bertso kantari bestela. Urte luzetan hemendik ara ikusi dugu horrela, gure kulturan eragiteko milaka modu daudela. Gaur izan duda egun ederra, omenaldia eskaintzen, uste ez nuen balorea orain, ari zaizkit ematen, ia 50 urte Ameriketan kantatzen, hango euskaldunai poza emanez, olaxen ginean saiatzen. Eskerrik asko etorri zaten guzieri gaur honuntza. Denbora hola pasatzen baita, nere gorputz ez da ontza. Giltzurdin bat ekendu eta bertziere dago hotza, baina alare oraindikan eginen dugu bizitza. Hemen horrela ikustia gaur, baitan ere pozgarria. Lehenago ere entzuna ditut bersolarien guztia. Ameriketan luzea dira herri babertzen distantzia. Gabaz beste egin talanera joan behar, oizen arrurik haundia. Bueno,